Zaldi gainean tipitapan eskatxa alaia, aurkitu nahirik tipitapa toki lasaia. Pipi kaltza luze, tralari Pipi kaltza luze. Pipi kaltza luze, zaldiz etorria. Historioak txor eta txor kontatzen ditu, eta gaur baietz txor eta txor zuharritu. Ta oberik ez dago besterik, zaldita tximino, maleta diruz beterik erregina, bezain pipirina, maineska indartxu, esku zabalatxegina. Beti alaia tirorirori gaztetxoentzat, ta bihurria tirorirori helduentzat. Historioak txor eta txor kontatzen ditu, irribarrea tirorirori... Pipi mozolo mendira heltzen da. Zuki zantzazu tiroriro bera gogo